egiten duzu. Hitz egiten dut, idazten dut, Nola deitzen zara? hori garrantzitsu alda. Niretzat bai, Urtarria dut izena, hilabetea bezala. benetan, nondik zatoz? Herrialde oso der batekoa naiz. Zertan lan egiten duzu? Asko galdetzen duzu, bizitzaren ikaslea naiz. Ezagutu nahi zaitut goazen. Nora, orain? Bai, noski, orain nire etxera. Goizegi da ez duzuzte. Agian pentsatzen duzun bitartean jasotzen noa. Laguntzen dizut. Ez da beharrezkoa, baina eskerrik asko. Seiak puntuan. Orain bai, laguntzen didazu. Noski! Eskerrik asko. Plazer bat da beste zerbait. Hori da guztia, Eskerrik asko berriro. hori marrazten didazu. Hau! Hori bera! Ai! Baldintza batekin, Zein? zazpi musu ematea.